munduko herrialde aberatsetako ministroak Mexikon Cancunen bildu dira. Goizean, ministro guztiak asanbladan bildu dira. Munduko krisi ekonomikoari irtenbideak bilatzeko. Gero, Sarkozy eta Merkel bakarrik bildu dira Europa konpontzeko. Bilera bukatu denean, ministro batzuek atseden hartzeko profitatu dute eta hondartzara joan dira. Ikusten denez, ministroek oso ondo pasatu dute Mexikon. Bai, horixe. Momentu honetan, Iñaki Urdangarin Mallorcako epaitegitik irteten ari da. Mallorcan dugu Mikel Agilo berrien mailea. Egunon, Mikel, zer gertatzen ari da hor? Bai, egunon. Oraintxe ari da irteten Iñaki Urdangarin eta galdera batzuk egingo ditugu. Dirudienez, diru publikoa hartu duzu eta Belizeko banku batean sartu duzu, ezta? Ez, ni ez naiz izan. Kamz eta Mataz izan dira. Baina Matazek esan du zu izan zarela. Diego etorri izango zen, ni ez. Beraz, zuk ez duzu dirurik lapurtu? Ez, nik ez dut sentimo bat ere. Kirolean txanda da orain. Zer berri dugu? Berri on bat. Euskal Herriko kirolak kanpoan ere bultzatzeko asmoz. Aizkolari klase batzuk antolatu ditu UAB. Esperientzia handiko euskal aizkolari batek. Hona hemen bideoa. Kaixo, nire izena Antoni da, eta urte askotan aizkolaria izan naiz. Orain, UABko euskal kirolen irakaslea naiz. Aizkolari klaseak egiten ditugu eta hainbat maila ditugu. Adibidez, Maria Bigarren mailan dago, oso ikasle ona da. Asko gustatzen zait aizkolarekin helburuak moztea, eta kredituak behar ditudanez. Apuntatu egin naiz eta orain bigarren mailan nago. Lasterren bor potoloak ere moztuko ditut eta Euskal Herria joango naiz. Txapelketa nagusian parte hartzera. Beste ikasle batzuk ere baditugu. Adibidez, Borja Orantxe hasi da eta lehengo mailan dago. Aizkolaria izateko itxua perfektua dauka. Niri herri kirola asko gustatzen zail. Zezenen korridak, futbolea eta aizkorra ere bai. Baina Euskal Herriko kirolak niretzat oso zailak dira. Borjari oraindik asko falta zaio, baina ikasiko du. Borja, aprobate txapela hau. Hau oso zaila da. Orain, Tomas Molinak eguraldiaren berri emango digu. Bai, kaixo Tomas, zer eguraldi egingo du bihar? Gabon, mola ni, zer moduz, ni, zo ondo. Bihar, eguraldi ona egingo du. Eta, listo. Baina biste, ikusgarri bat daukagu. Begiratu! Denok dakigu aldaketa klimatikoa gertatzen ari dela. Badakizue, ez da? Klima aldaketaren ondorioz, eguraldia aldatu eginda eta desastre natural asko gertatzen ari dira. Aste honetan, aste honetan, zikloiak eta urakanak gertatu dira. Gainera, lurrikara handi bat ere eduki dugu. Eta azkenean, tsunami ikaragarri bat ere bai. Zelako beldurra! Gainera, tsunamiak ondorio geopolitiko handiak eduki ditu. Mapa honetan, Europa ikusten ari gara, baina begiratu ondo. Tsunamiaren ondoren egoera aldatzen hasi da, eta orain Europa diferentea da. Ez alda polita? Badakizue, naturaren boterea oso handia da. Eskerrik asko, Tomas, eta gaurkoz hauxe da dena. Bai,
Bihar arte. Gabon. Gabon. Gabon eta modu honenik.